Zenbat dauka zugandik, Amaia Espeldoik? Oh, eguneko... 25. 25? Ez bakarrik? Zuzan zara detektibea. Kontuz. Zangora. Bai, nik ere, bai, maite dut hola kakana hastea eta... Hala gaiten da, kakana hastea? Bai, kakana hastea. Lesbianismoaren kontua, adibidez, esan duzu, Amaia Espeldoiren bitartez, azaleratzea, oso garrantzitsua iruditzen zaizula. Bai, Eza? Bai. Eta gainera, Amaia Espeldoiek, janezake, munduko edo zen lesbianaren bideo osoa egin du. Eta armairuan zen, hastapenean, gizon batekin, mutiko batekin bizi zen, gero armairuan egonda, ez dakit, hainbat urtez. Eta azkenean egin du bere kominauta, eta egin du hain zuzen ere Bilbon egin zuen. Hala, ordua, lotua da, lotura. Eta erabili duzu Amaia Espeldoi zure bizitza kontatzeko alde horretatik? Bai, esperientzia zunbait, bai, bai, gertak izan zunbait, eta maitale zunbait ere... Konpartitu dituzu, Bai, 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 gexa da. Zure ama zaitugu, ama zara, bai, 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 Be, ez zain gaztea, ez? Izan nintzen. Oita, bost urterekin, edo izango zinen? Ez, oita, zazpi zortzi. Zazpi, bueno. Zazpi zortzi, bai, bai, gaztea, bai, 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 gaztea, bai. Bai, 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 bai. Eta ze gertatu zen zure bizitzan? Osea, zu bizitzinak mundu hetero batean, esan dezagun, eta lako batean... Ez, beti danik, lesbianok eta gai jendeak badu beti danik alako susmo bat, ez dela baitez bada bestek bezalakoa, eta ez zaiola sekulan tokatuko besten bizitza eredua bizitzea. Eta, kero, saiatzen da luzaz bestek bezala bizitzen, zenta gure heziketaren gatik, asko gustatzen zaigu bestek bezala bizitzea, uinik eta galernarik sortu gabe, eta azkenean momentu batez, behar da, oinak lugean ibiltzen hasi eta ikasi. Eta, bai, bai, erraitea, lesbiana naiz, bai, bai, oso zaila izan zitzaina. Bai, bai. Bai, bai, oso zaila izan zitzaina, bai, bai. Ez baitzen gure hizkuntzan eta ene inguruan inor.